askorako ematen du larma de horrek, ez? Nerezuna jartzeko eta zer guztan zizuna eta igual pertsona gehiago esagutzeko, ez? Ilustratzea baina pertsona ez zer dan bere mundua. Asko guztan zizkit hori, eh? Eta gainera intzineko guztak, ez? Nola egiten zian eta aldara magia bezala da, ez? Horrela ikusi eta ez zepolita. Bago beste liburu bat, hortik pertsone bat atera bet eta eskultura bat. Egin zean eskulture batek. Etxe bat zegoen irakusketan etxe bat eta hortik zuhaitz bat ateratzen zen har batzuk. Eta etxe barruan batxori bat zegoen eta hori ikarri dut. Da nire gustukoena. Patxizu Bizarretak nahi duen liburu bat, eta ba, pertsonaiak. Nola egin duen liburua zen hori objektu bat bezala, eta museo bat, eta pertsonaiak horti dabiltza. Ez dakit definitzen asko gusaren zait. Asko kasat dut ez ni bezalakoak diela, baina nik hori ez dut ikusten. Horrein hori naiz batez ere lanean, bueno, batez ere jolasean. Eta orduan, ba, edo antzerkiakin, edo paperak moztuz, hortik nabil, gauzak egiten. Ez dena, baina guz asko bai, eta asko gustatzen zaitu.